Eta aipatu dugu, berri bat Madrilen dugula, eta Madrilera goaz orain, Espainiako Kongresura zehazki, hantxe izanen da, pentsatzen dugu, EH Bilduko belpostueta, kaixo egunon? Kaixo egunon, bai, hementzen hau, bai. Itxura guztien arabera gaur onartuko du Kongresuak lan erreforma, ezezkoa emanen diozuela esan duzue orain arte, zuen boto aukera hori da une honetan ere? Bai, argi dugu, orain arte mantentzen diren baldintzak aurrean baldin baditugu, gure zetza argia izango dela. Baina hala ere mantentzen dugu azken une arte hitz egiteko aukera. Negoziaziorik izan alda? Negoziazioak baino gehiago guk aurkitu duguna izan da zerbait hola itxia zegoena eta bakarrik aukera ematen digute onartu edo ez onartu, baina ez negoziatu, ez aldatu, ez partekatu. Aipatu dugu, UPNek argitu duela zer eginen duen, babestuko du antza denez lan erreforma, PSOEren eta UPNren arteko elkarketa bati buruz hitz egin dezakegu, bel? Bueno, guk argi dugu negoziatzeko pres egon garela eta jarraitzen dugula. Argi dugu hau onartzen bada bihartik aurrera jarraituko dugula berreraikitzen orain arte osatuta zegoen bloke alternatibo eta suposatzen zena ezkertiarra, eta ikusten dugu aukera bakarra izango dela mantentzeko geratzen den legealdiaren tarte hori. Eta bai ikusten dugu mantendu behar dugula eta gure indarrak hor egongo direla delako aukera bakarra eskuinari aurre egiteko. Beraz, kezkaz ikusten duzue, orain lan erreforma eskuinarekin onartzea PSOEk? Bueno, PSOEk erabaki du norekin hitz egin, bazekien gu hor geundela, baina zein zen gure planteamendua jarraitzen dugula mantentzen. Gurekin negoziatu zutena izan zen duela 2 urte lan erreformak derogazioak. Hori hor sinatu zen, 2 urte hauetan aldaketak eta egon dira, guk hor jarraitu dugu mantentzen bere garaian negoziatu genuna, eta orain arte gurekin egon den moduen eta sortu den alternatiba hori modun, nik uste dut badagola parlamentuan gehiengo bat ezkertiarra dena, eta badago aukera hori mantentzeko. Orduan PSOEk erabaki beharko du, norekin jorratzen duen orain arte edo hemendik aurrera geratzen den legealdi tarte hori, eta norekin osatu nahi dituen ezkerreko politikak. Orduan nik uste dut PSOEk erabaki beharko duela bere bidea. Euskal sindikatuek diotenarekin bat egin duzue, patronalari, mesede egiten diola erreforma honek edukiari, dagokionean? Dudari gabe. Hasieratik esaten genuen COEk eta Europatik markatu dela bidea eta PSOEk men egin du. Hor bai saiatu dira saltzen, zela alternatiba bakarra, aurrera pauso handiak zirelak, langileen alde egiten zela hau, baina ikusten badugu Ciudadanos, COE, Botin, PDK, UPN hoiekin daudela eta babesten dutela erreforma hau, argi eta garbi eskubiko alternatiba dela, eta argi ikusi behar dugu langileren alde lan egiten bada, beste motako erreforma egin behar zela. EH Bilduko belpozu eta eskerrik asko gure deiari erantzuteagatik. Mi esker zuei, bai.